Arantzen mu sentitzen zara? Bueno, ondo, biden. Biden. Konta iguzu non gauden, eta zein den zure erlazioa leku honekin? Beno, gaudemen Orioko emakumenetxen, Saregilen, eta nire erlazioa toki honekin, ni emakume maiko partaide naiz, eta hemen biltzen geha, hilabetero edo biltzen geha, ekintzak antolatu, herriaren beharrak aztertu, eotezia beste emakume batzukin, partekatzen, hitz egiten, duela gutxi hasi izan arte terapia, eta ikusten bide bat terapia ezberdin bateteko gustatzen zaidan gauza batekin lotuta, ez? Aran, saioan zehar biltzen ari gara, psikofarmakoak kontsumitu izan dituzten pertsonen testigantzak. Konta iguzu, zein izan da zure erlazioa edo zein izan da zure bizipena psikofarmakoekin? Oain nao, psikofarmakoak hartzen, eta oain dela 20 piku urte ere hartu nituen garai batean. Garai hartan, erlazio batean egon genero indarkeria hainitzan bizitzen, nire ex-bikote batekin, eta, autoestima beraka juntzan, egoerako kerrera entzun, autolesioko zakere gontzian, eta ondoa jonunera bat. Eta hor bai, iritsi momentu baten ekala indarrik eta ikusten nire kabuz ezin nula, eta medikoaran gana jonun, ez kontatzen zean hainitzan pasatzen, indarkeria buruz, baina bai emozionalki nola neon, zatzeko, kontatzeko. Zeintzuk izan ziren erabilizen dituen hitzak? Esan nioen nekala bizitzeko gogorik, eta kezkatuta neola, eta ez nekila, ere nire burua garai hartan manejatzeko gaioten hitzan. Medikoaren erantzuna, zein izan zen? Medikoan erantzuna izan zen, berala bideratu zian osasun mentalea, eta bertan psikologo batekin honitzen, eta psikiatra batekin. Bideratu baino lehenuo, beak jarri zizkiala lasaigarri batzuk, baina, gero junitzen nian osasun mentaleko zentroa, baina bertako psikiatrak gizonezko batek, pautatu zian nola zeintzuk hartu behar nitu, nola, egoeran arabera. Horatzen duzu, ze pilula ziren, zenbat ziren? Depresiorako, nik argita garbi depresioa nekan garai hartan, lasaigarrik ere bai, antsietatea bizin nulako, eta lotarako pilulak ere bai. Guztira egunean zenbat pilula? 5 bat edola, bai. Eta baldin bazen nun akaso momentun bat nun antsietatea gora gile egite zizun, igual, errefortzu bat hartu behartzen nun. Psikofarmakoak errezetatzen dizkizuten momentuan, zuk zer pentsatzen oso? Ni momentu hortan egia esan autoestimoa horren bajoan ekan, eta endarkeria egoera baten neon, eta inorri kontaten ez dinon egoeran, eta zan, anestesiatuta nola baitioteko edo bide bazala, edo aurreiteko, edo mina sentitzeko, ni nahi nuna zan mina sentitu. Eta? Bilatzen zenuen eragin hori zeukaten pilulek? Bai izan zala makulu bat momentu oso kritiko baten aurreiteko eta bizitzan aurreiteko, eta egia da hor autolesio horiek gehiatu intziala, baino, helburuan nioen gero momentu bat irtxizan nun, eta bain zer. Autolesioi buruz hitz egiten duzunean, zeri buruz hitz egiten duzu? Oso zulo beltz batian egon da nahi nunda zan minakin bukatu. Eta minakin bukatzen saiatu nintzen behin baino gehiotan. Zure buruaz beste egiten saiatu ziren? Baita gaina pilulen bitartez. Bai. Pilula asko hartuta? Bai. Nik uste nola baizala, norbait konturatzen zein nintzen pasatzen, ez? Nik dana nerekin eramaten nun ez nun kanporatzen, beti izan naiz, hori zaman ere gainartziana, ez kontatziana, ni badakat aurrera jarraitzea, oso pertsona indartsua naiz izatez da, venga oso positia, baina enun kontatzen eta montatzen eske ezin nun. Eta gaina kontuatzen etzan inguruak etzala konturatzen da, niretzako horren argila esan, eta nola baina nun konturatzea, baina ez nun nahi konturatzea. Hor, dikotomia dago, nun zu nahi zu konturatzea, baina ez tezu nahi konturatzea, konturatzen badia, eta zuk hitzetan jartzen bazu, gertatzen nahi zaizuna, zerbait egin berdezo.
Pilulek uste zizuten bizitza normal bat egiten? Neurri baten bai. Bai, nik esango nuke baietz. Baina egia da, garaia hartan, ni nahiko zombi izango genuke neola. Osea, indar gabe, gogo gabe, jutezea lanea era automatiko baten, ez? Nik ezin nun irrifarre batin. Osea, eskezitzaidan ateratzen, nekin zertzan irrifarritia. Orduntzan muguno, iritsi nahi dut sentitzea. Ta nire sentsazioa esan enula sentitzen. Pastillen ondorioz? Bai, enumina sentitzen, baina nituen gauza honak ere sentitzen. Ze pastillekin zenba denbora egin zenuen? Naiz goatzen, baina nik uste 2 urte inguru, urte terdi edo engonitzala, bai. Denborakin larregi izan zela ikuste duzu? Nik uste eta azkeneko fasia, bai, gutxin esan bertzula hor planteamendu bat, guazen bidea huitia. Bide horria hau da. Ez hartu, regulatu, eta jazta, konsultakin, 15 minututan, nire sentazioa zan interes falta, nik ala somatzen nuen, ez dekito, nik somatzen nuen zan ez niolako erabat ondo, edo, baina nik hori ikusten hon. Sentsazioa zeneukan errazegi errezetatu zizkizutela psikofarmakoak? Bai. Sentsazioa esan dugu, tirita bajartzi izugu, eta segi oinez. Eta ez da hola. Tirita bat jarriko izugu, sentatuko deu, tirita bat jarriko deu, baina guazen bai sentatzea, zer da hor, azpin, zein da jatorria guzti honena. Honekin lagunduko izut, baina zein da jatorria. Bi urte pastillekin eman ondoren, zure erabakia izan zen pilulak alde batera ustea? Bai. Ta gainen egun batetik bestea. Esan hon, honeaino, sentitu nahi dut, beharra dut, eta berretena da, indarrakin atera, sentitzen nintzen anestesiatuta, emozionalki anestesiatuta, oso ondo gauza batzuntako, baino ez neon zulotik eta relazio hortatik ateratzeko. Oso kontziente naiz gaur egun, enula ondoin prozesu horrek izan berdula, jarraipen batekin itean prozesu bat, eta zorionez nik ondo eraman nun, zorionez, baino arriskutsua da. Erabaki drastiko hori hartzeko detonanterik izan zen? Iritsi izan puntu bat nun jabetzen ditzan erlazio hortatik ateratzeko ez nula egon behar anestesiatuta. Osea, indar hori eukitzeko etziala neon indartxu fizikoki edo emozionalki ere neon anestesiatuta. Orduan, sentitu inber nula hortik ateratzeko eta nei lagundu zian. Psikofarmakoak utzi zenituenetik, berriz ere pastillak kontsumitzeko beharra sentitu duzu inoiz? Ia 2 urte, urte terdi 2 urte, psikiatra berri batek ikusi nindun, emakumezkoa, eta tratua izan zen oso ezberdina. Osea, sentitu nintzen pertsona, lehenengo gauza ez, ze pasada, ez da nuntzaude, nundizato, hemen ikusi zure historiala, hola, eta gaina esan zian, tartuko deuzita bat, hemendik 4 hilabetea, eta jungo gea, dana ondo baldin dijoa, jungo gea, bide bat iten, farmakoak ustean juteko. Hori etzian esan aurreko psikiatrak, esatia, bira, hau eta hola da, honegatik, eta bide hau ingo deu elkarrekin, eta ondoz pasaude deitu jasu aldatuko deu, eta hemendik aurra seko gea farmakoak usten. Hori da, ikuspegi oso bat eta giza ikuspegi bat, ez? Bestiakin ez duen antzeman nun tori eta utzia zupaken, sentsazio horrekin, ez? Eta hontan oso ezberdina, akompainatua sentitzen naiz. Eta zure bizitzan zer esango zenuke izan direla psikofarmakoak? Momentu puntual batzutan helduleku bat. Eta nire muleta. Nire zauri hori sendatzezan bitarten lagundu ditena. Ez dut magiten psikofarmakoak. Da beste gauza ekstra bat bide hortan laguntzeko. Eta orain pilulak noiz arte? Datorren hilean dakatia kontsulta psikiatrakin, eta hortik aurreko hasiko gara bide hortan, ez? Jarriko nola esango dan prozesua, pixkanaka jeisten juteko, eta bestalde batetik ere jakin inberdeu
eroritzen utzi ere inberreala eta zilegi dala, eta ez dala pasatzen ez errez. Eta kasula hautia hor zulon egun batzuk, baina gero, berdezula gora behiratu eta ateratzen saiatu, o laguntza eskatu, norbaitei.